Akus entzuleok, gaurkoan gai benetan interesgarria ekarri dizuegu. Kalera irtetzean betik jentea ikusten da jentea kritikatzen. Baina nor da jente hori? Izan ere, jenteak kritikatzen duen jentearekin hitz egitean, jente hitza erabiltzen du besteak kritikatzeko. Beraz, nor da jente hori? Ba, badirudi helbide bat duela eta gaurkoan ona etorri gara jentearekin hizketaldi bat izatera. Kaixo, jente. Bai, arratsaldeon. Bueno, asko hitz egiten da zutaz, zuk ze iritzi duzu zure zuri buruz hitz egiten duen jendearekiko? Bueno, lehenik eta behin kontutan eduki bihu bakarrizketa badala, ez? Denpora dana nabil ni neri buruz berba egiten. Izan be, ezin du jentia, jentia dik separatu, inora be. Jentiak askotan egiten dizun kritika modarena izaten da. Modak jarraitzen dituzula alegia. Nik? Ez, nik ez, hori beste jentiak. Ni gurotena jazten dut, di. Kontua hemen, bakigula, ba, industria potentea badauela, gure naimenak baldintzatzeko gai dana, pulizia dian industria, azpikultura beba dauz, ba, gure estatus soziopolitiko-ekonomikoan arabera, baina ni horregana, ni horrek berdin joz, ni gurotena jazten dut. Eta zer jazten duzu, normalian? Ba, segun nungo jentia. Bergarakua, Arrasatekua, Zoraluzekua, Oñatiko jentia, ez da berdina. Bueno, hau lehenengo aldia da, kamara baten aurrean aurkeztu zarela, izan ere, orain arte, inoiz ez duzu aurpegia eman, eta beste jente guztien aurpegien atzean izkutatu izan zara, zergatik aukeratu duzu orain azaltzea? Ba, eske ja espertu naiz. Jentia denpona gana, nahi buruz berba egiten, nahi bizkarrera, txutxun-mutxuka, erabaki dut, ba, hi, jentiak ezauketako, nera aurpegia zeinean, eta zeu zezatik gura goztai, basateko aurpegia. A la cara. Egia da, jente guztiak zure bizkarrera hitz egiten duela. Zuk lagundik, ba, aldaukazu. Ba, hai, jentiak inberba egiten nagoenean, beti dira, nahi lagunak. Gero ja behin bizkarra munda, ba, ja ez. Ezke seguro zu, zu nolatu zaitanok. Errespetuz, ez ez. Bai, bueno, bai, barkatu. Hemen difaten zainien kritiko gutzut. Eta amaitzeko, zein da zure hobia? Kotilegua. Bueno, ez, nik komento bakarrik egin dut. Interesgarria, benetan, baina amaitu zaigu denbora, eskerrik asko, jente, gurekin izateagatik gaurkoan, eta hurrengoan ere ikusiko gara, kalera irtetzen garen bakoitzean. Bai, agur. Eta hurrengo atalean, hemen izango ditugu oioa eta arrautza. Zein izan zen lehena, bien argudioak entzungo ditugu, eta eztabaida benetan potentea izango da. Zuek aste ona izan eta hurren arte. Izan be, jentiak jentien bizkarrera gauza asko hiteko kapasa da. Buenas noches. Hasta aquí estoy de la tecnología. Hasta aquí. Y luego esta discoteca, ambiente extraordinario. Todos los días hay una pelea con cuchillo. Bueno, bueno, bueno. Hay cuatro ambulancias del Semón en la puerta. Aquello fue la Cale Borroca, ¿eh? Había pelusas con cócteles molotov. Lo han volcado. Con chuletones, por favor.